Ez bilatu gauzen zergatia, erkatzearen eremuetan galtzaitezke. Geldoa mugimenduan sartzen denean mugimendurik ez dago. Mugimendua geldoan lerratzen delarik geldorik ez da. Nor zekien goizetan begiak zilar eta idorroetik ateratzean egunak zer ekarriko zion? Beti harritzen ninduten, eguzkiaren oldarretik honen amore ematerainoko denbora ziurki eta hertsiki planifikatzeko gaitasuna zeukaten jendeek. Eta baziren horrelakoak, destinoari, sorpresari edo nahigabe biluziari toki izpir ikusten ez ziotenak. Agenda belztuak aireratzen zituzten arroki eta ez zuten sekula deusetarako denborarik. Jeiki, lan egin, jan, pausatu, emaztearekin bekozbeko afaldu isilik telebistari begira eta loakar, 2 neuroleptiko iretsi ondoan. Bizia deitzen zena hots. Aldamenean mundua, uskail eta hauts zitekeen bizi horiek neoiz desbiderarazi gabe, izan istripu, izan bat-bateko atzgaltze, izan sahatzen oparotasun ikaragarrietan gehiegi fidatze, ez ezagunarentzat ez zeukaten lekurik. Garai haietan aldiz, bide zuzenetik baztertzeko estakuru guztiak on zitzaizkidan. Egutegi finkoa aspaldien saihestuta nuen, eta arratseko bilkura ordez salbu ez ninduen ezer mugatzen. Kideen ibil molde zehatzak guztiatzen nituela aitor dezaketegun, baina guztiak ez ninduten aldatzeko sedeetan plantatzen. Errealitatea izarkia bezain zulatua neukan. Adibidez, hiriko ezkiz azpatu plazara jauki eta memena elekariaren gurutzetarako zoritxarra baldin banuen, egunaren programa osoa itzul ipurdikatua kausitzen nuen.